Nik esango nuke ekitalde hau bereziki iruditzen zaidala garrantzitsua. Egunerokotasunean gertatzean gauza delako eta guztioi aizalu gertatu istripu bat. Ez gehalako normalian ohitzen gure egunerokoan ze arriskua azkan tabla eta saio honekin konturen hainbat arriskuta eta ze ondorio ekartu ditun batez ere. Formatua oso ondo da robotana, momentuko bazan beak erantzun ite zigun, asko ze divertigarrio izan da. Nik usteet jendeak arreta gehiago jarri hula, pertsona bat hemen hitz egiten nengo bazan, baina arreta gehiago jarri hula. Mugikorra azkenean erabiltzeak asko ze dinamikoa itaula txarlo hori. Arreta mantentzen laguntzeu, ze dago momentu bat erantzun berdezula eta orduan arreta mantentzez. Azkenean jolaz babesera hola ikasitezu askoz gehiago. Nire impactau ditena numeruak da izan dira, zenbat jende hildan, zenbat igual jarri unean egunero geta bat istripu hoteiala eta hori kriston harrigarria iruditzen zaita oso fuertia. Nun espero hainbeste hilako dotia adibidez. Nire ustez bai testigantzak fuertia dira da, onkigarriak bai, nahi bintzatu onkibin diate pixkat. Hemen etorrian hanka galdu duen istripu hori, gaina pertsonalki kontatziak bainikan beste ukitu berezi bat ematei jola uste dut. Eta korrika hasi ginen, gure asmoa zen Getariara jutea korrika eta gero Azkizu bueltatik ona bueltatzea korrika. Guk ez errentzun, ikusi, sentitu gabe, bapatean aidean aurkitu ginen, golpe handi bat, aidean, eta errepidean bestaldera bota gintuen golpe horrek. Abiadura, alkola eta drogat. Horiek daudenean, guk nahiz da pentsatu kontrolatzen degula, ez dugu kontrolatzen. Saio honekin konturen hainbat arriskuta eta ze ondorio ekartu ditun batez ere. Nik esango nuke pixkat kontzientzia hori irabazi deula, hau ez dela zerbait guretik kanpo gertatzela, eta edozein pertsoia ez daiola gertzago. Gehiago zentrau berriala, gehiago euki berdeula presente gure egunerokoan eta ez dela joku bat rez. Garrantzitsua da nire ustez holako gauzak egitea, asko ikastea da. Erakusteko aldala izan zure familiko bat, o zu